une honetan ez daudela baldintzaik eta gainea prozesu hori aurrera eramaten badu, akats legalak alde batera utzita ere, lagungarri izan beharren oraindik ja egoera politiko naste botaste batean sartuta bagaude herri bezala, uste dut horrek egingo duena da herri honen zatik eta sensazioa areagotu, sakondu, eta nik ez dut ikusten ez erronik aterako danik konsulta horretatik planteatuta dagoen moduan. Konsulta, baina zer galdetuko da? Eta nori, nori kasu honetan horri dago, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako euskal herritarrei, ezta? Baina zer galdetu, eta zein izango da galdera horren norabidea? Horrek behar du aurre lan bat, eta aurren lanik, eta ez dago, inkluso erabakitzeko eskubidearen defentsa egin dezakegunon artean. Ez dago, adostasunik ez badago, eta beto hori, inori ere, onartu ezin, dakiokenez, ba, egingo dugu, ez da lotesle izango, egingo dugu, etorri izango da, egoera nolabait desblokeatzeko moduko zerbat. Eta zein ziren baldintza horiek, nik uste baldintza objektibo horiek, nolabait Eusko Jaurlaritza bultzatu zituztenak horrelako ibilbide horri bat aurkezteko. Ba, aldibidez, alde batetik, etaren desagerpena, edo indarkeriaren desagerpenaren beharra, normalizazio politikoaren beharra, demokrazioaren beharra eta hiritarron parte hartzearen beharra, eta azkenik gehiengoari zor zaion begirunean, naiz eta noski gutxiengoak ere errespetatu behar edo mespretxatu gabe. Eta nik uste baldintza horiek mantentzen direla. Euskaldunok, alegin berezi bat egin beharra daukagu, prozesu honetan sinisten balin badugu, etari eskatzeko, bide honetatik aparte geratu dadin, eta armak utzi ditzan. Herri honek bere etorkizuna irabazteko duen aukera hau garatzeko ezker abertzaleak prozesu honekin bat egitea oso importantea izango litzateke. Eta beraz horrek esan nahi du etak armak utzi beharko lituzkela, alde batera geratu beharko litzatekela. Eta bigarrenik, estatuak errespetatu egin behar du herri honen erabakitzeko gaitasuna. Zapaterok ez duela negoziatu nahi. Bona, mesedez. Osea, Ibarretxerekin planteatu dira gauza. Beste gauza bat da, Zapatero eta Alderdi Sozialista bereziki, eta lehen aipatu du Iñaki anteko da, Alderdi Sozialista ez dagoela pres prozesu honetan sartzeko, baina kontuz, zen Alderdi Sozialista da ezkeneko hauteskundeetan lehenengo alderdia euskadikoa. Eta Euskal Herritaz hitz egiten badugu, are gehiago. Irakurketa emaitzen, irakurketa ezin da berdina izan hauteskunde orokorrak direnean edo autonomikoak direnean. Hori hortxe da. Gero tendentziarik ote dagoen azkenek urteota, konforme. Baina gauza bat argi eta garbitzi behar da. Eta OTAN-eko referenduna dauka buruan, alderdi gehienak aldeko botoa eskatu zuten, eta errealitatea kontrakoa zen. Baina urrengo hauteskundeak, ez dakit noiz izan ziren urrengo hauteskundeak, ia foralak edo generalak, jendea batzuk eman zioten ezetz esan da OTANi, batzuk emango ziren botua, PNV-eri, beste batzuk HB-eri, beste batzuk PSOE-eri, beste bat, hau da, non dago alderdi sozialistaren beldur? Hemen hauteskundeekin bultaka lehen aipatu dalako hauteskundeen emaitzak zeintzuk izan diren, datatu bat, bestik ez. Kontuz, nire nahi esaten hori eman dalako oraingo urrengo hauteskundeetan emaitzak berberak eman behar direnik. Datatu bat, baina datu esanguratsoa. Posible dezue euskaldunon artean adostasun politiko batera iristea, akordio politiko batera iristea? Posible ikusten duzu? Baina eske... Baina ez zaitasun objektiborik ikusten. Eta gainera nik gehiago esan. Egitan ez zaitasun objektiborik ez dut ikusten. Eske, nik gehiago esango nuke, oinarri demokratiko bat planteatzea adostasun bezala, erabakitzeko eskubidea ez da adostasun politikoa eta ez da helburu politiko bat izan behar baizik eta abiapuntu izan behar da, oinarrezko baldintza demokratiko izan behar da herria egituratzeko eta herria eraikitzeko eta herri proiektua eraikitzeko. Zinek bukatzen da hori? Momentu honetan Alderdi Sozialistak eta Zapateroren gobernuak herri honi bere erabakitzeko eskubidea ukatu egiten. Hori gezurre, Xabier, hori da hiri interpretazio bat forzatuz legea eta forzatuz interpretazio bat, ikuspuntu bat oso legitimoa dena, baina da jarrera politiko bat.
Bai, lehengo unea justo garak pasekarren, pasekazten dut izan dela, ez da, holako azalean eta esan ez, ba, bueno, esoten engertatzen ari, ba, lakuan daudela prestatzen nolabaiteko proposamen bat, ingenieritza literarioaren bidez edo, EHK-ak ezinezkoa, aprobatzea ezinezkoa izango zuen zer bat, ez? Konfiantza dukat, EHK-a eta ardura politiko osoak jokatuko duela, eta hemen aurrera egiten espada, erabakitzeko eskubide bide hortan ez dela EHK-agatik izango, bezik eta ba segun ikusi behar da berrez, baina zan dut hor nik uste dut ezker abertzalearen mundu soziologikoak ez lukela ulertuko ezker abertzaleak ezezko bozka bat ematea herritarrei galdera egitera joan. Orain ezker abertzalearen artean eta mundu abertzalea zatitzen duen elementurik importanteenaren aurrean dagoeneko beste pauso bat eman behar da, eta da biolentziaren aurrean. Horrekin bukatu egin behar da. Horrek kalte nagusiki abertzaletasunari egiten diolako. Eta momentu honetan ez dagoelako inolako bideragarritasun modurik biolentzia bidelagun balin baduz. Eta kontsultak eta Ibarretxearen ibilbide horriak duen arazorik nagusiena momentu honetan etaren biolentzia ariketa da. Nire impresioa historia honetan da errepikatu egingo dela bere momentuan Ibarretxearen proiektuarekin gertatu zen antzeko bat. Ezker abertzaleak ezezko esaten badio, lehen Iñakik esan duen eskema. Ezker abertzaleak ezezko esaten du, hauek kontra daude, orduan beraien kontra. Hauek diputatu pare bat hiru bat ezagizema falta zaio. Zer maiori etiko eskintzen badiote, da mailegu bat bezala, bere garaian entzioten bezala, orduan ateratzen da, orduan konstituzionala sartuko litzateke, eta tribunaleta segurasko gobernoa jungo zen, eta orduan Ibarretxearen planteamendua ikusten, gobernoa Zapatero hiedi gaiztoak eta gu, enfin, hemen abertzale gaixoak ez digute usten erabakitzen. Jose Luis, alderdi sozialistak erantzun beharra daukan galdera, erantzun beharko lehokin galdera da, Eusko Legebiltzarrak onartzen duenari errespetatzeko prest dago? Eusko Legebiltzarrak onartzen duen errespetatzeko prest dago? Beti. Bueno, orduan, Eusko Legebiltzarrak bere gehiengo oso erabakitzen baldin badu herri honi kontsulta egin behar zaiola, orduan, errespetatu dezala hori Madrilek. Ikusiko dugu errespetatzen duen. Lege barruan baldin badu, bai. Nik ez dakizu gertatuko da ekainan biltzarrek bilkura horretan, baina, bueno, niok errezpanago, badago asmo bat edo mintzate indar batzuk planteatzen ari dira kontsulta horrek bi galdera egitzea gutxinez, ez da? Eta galdera bat izango litzateke eta ari buruzkoa, edo behintza, indarkeriari buruz. Uko egin beharko litzaioke indarkeriari, helburu politikoak lortzeko eta beste beste bat. Hori izango litzateke galdera bat, edo behintzat batzuk horrela planteatuko dute, eta bide horretatik anik ez dut ikusten inolako aukerarik ezker abertzaleak ez da mailegu bat egiteko ere.